armiarma animali harrigarria da. Badakizue, 3 superbotere ditu. Lehenengoa, armiarmak bere superboterearekin zeta sortzen du. Eta sareak egiten ditu. Zeta ari fin-fina izango baliz bezala da. Gogorra eta malgua. Eta sarean intsektuak harrapatzen ditu armiarmak. Hemen ikusten duzue nola egiten duen sarea armiarmak. Eta bukatutakoan zain egoten dira sarean intsektuak erori arte. Orduan, armiarmak buruan daukan pozoina botatzen die intsektuei. Zetaz biltzen ditu eta harrapatuta geratzen da intsektua, mugitu ezinik. Eta orduan armiarma gainera joaten zaio. Zein da bigarren superboterea? Armiarmak egan egin dezake. Baina nola, egorik ez dauka eta. Bere sare erabiltzen dute batetik bestera joateko. Spiderman bezala. Hori bai, haizeak lagunduta. Eta badakizue zein den 3. superboterea? Armiarmek 3.000 arrautza jar ditzazkete. Bai, 3.000 eta handik 3.000 armiarma txiki jaiotzen dira. Eta batzuetan beldurra ematen digu, baino ez izan beldurrik, armiarmak ere naturarentzat oso garrantzitsuak dira. Eta bukatzeko, jakin, armiarmak ez direla insektuak, ez, aragnidoak dira. 4 begi edo gehiago dituzte. Eta 8 hanka, 4 alde bakoitzean. Eta ez dute ez egorik eta ez antenarik.